Aupa, kira naiz, eta bideo honetan atras sentimentala liburua aurkeztuko dizuet. Hau, nera euskaldun batek, ada Matxinek, Marokoko herrixka batean bizitako historia kontatzen dizkigu. Berez, bertara joan zen bere gurasoekin taukalmendia egotzeko, baina orkatila bihurritu zuenez, honen magaleko herrixka batean galditu behar izan zuen. Baina bertan hainbat pertsonaia interesgarri ezagutu zituen. Adibidez, Abdelkrim irakaslea, baina baitere bere adineko nerabeak. Salim eta bere arreba Naima esate baterako. Nortaz maite mindu egin zen. Horen, gure protagonistaren hausnarketa bat irakurriko dizuet. Ezin dugu gotik kendu Abdelkrimek aipatu zidan errealitatearen kontu hori. Zalantza egiten dut, errealitatea herrialde bat balitz, ez zuten intzatekeen niango biztanlea izango. Zalantza egiten dut, nire amodioaren zinezkotasunaz. Zalantza egiten dut, gure errealitate bihurtzeko ditudan aukerez. Liburu historia laburrez osatuta dagoenez, erres egiten da irakurtzeko, baina hori ez da izan nire gustukoa izateko arrazoi bakarra. Baita ere, bere-bereen bizimoduaren berri, nerabe baten ikuspuntutik ematen digulako. Eta hori interesgarri erotzen zaidalako. Eta hau izan da guztia gaurkoz. Hurrengo bider arte.